Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde honetan ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 23 dugu, asteartea eta gaurko elkarrizketako gonbidatua Frida Elkarteko presidente ordea izanen dugu, Maider Agirre eta fibromialgia gaixotasunaren inguruan hitz eginen dugu. Horren ondotik zaratak tartean gaurkoan Gaztediaren etxera joanen gara, kimikarin programa ikusteko aukera izanen dugu. Hori baino lehenago egunero egiten dugun moduan Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusia. Arratsaldeon Larra, Aitzau esidera gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Gaurko eguneko lerroburuekin hasteko eta atzo aipatu bezalaxe Eduardo Santos gutxigatik gailendu zaio Laura Perezi ahaldu guren primarioetan eta susmoak uxatzeko ikuskaritza eskatu du Perezek. Bertzalde gobernua sostengatzen duten lau alderdiek AHT-aren inguruko bilera eginen dute Espainiako garapen ministroarekin elkartu aurretik, etzi da elkartzeko Manu Ayerdi de la Sernarekin. Eta aurrera jarraituz albisteekin, ustelkeriaren eta PPren aurka protesta egin dute ehunka pertsonak Iruñan. Rajoy eta haren gobernua demokrazia kaltetzen ari direla salatu dute. Ezkabako presoak aumendu dituzte, IESaren 79. urtemugan. 1998an Ezkaba mendian dagoen San Cristobal gotorlekutik, ia 800 preso errepublikazalek IES egin zuten, baina frankistek horietako asko harrapatu eta hil egin zituzten. Adingabe bat atxilotu dute Iruñan, 10 tratu txarrak egiteagatik. 16 urteko neskatua harrera zentro batean sartzea egindu du adingabeen fiskaltzak. Eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak bertzalde 22 titulu eskainiko ditu 2017-2018 ikasturtean. Eta Nafarroako gobernuak desgaitasuna duten herritarrei bideratutako lanpostuak mantentzeko helburuz 12,2 milioi euroko inbertsioa eginen du. Eta albisteekin bukatzeko Iruñako udalaren euskarazko haur programazioa Ziudadelara itzuliko da berriro 3 emanaldi izanen dira, bihar hasita. Eskerrik asko Aitziber Iturria, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario de Navarra egunkariari dagokionez, gaurkoan lerroburu nagusian politika kontuak dauzkagu. Puigdemontek ultimatum baten bidez gobernuari desafioa bota dio, Kataluniako presidenteak Madrili ohartarazi dio, pakturi gabe erreferenduma eginen dela. Kataluniako legearen zirriborroak alde bakarreko independentzia batengatik apustua egiten du. Gaurko argazkiko protagonista Manchester dugu, izan ere atzo beldur handia izan zen Manchesterreko kontzertu batean, atentatuaren ondorioz 19 pertsona hil egin ziren eta 50 zauritu izan ziren estadioan izan ziren 2 leherketa eta gero. Albiste gehiago ere badauzkagu gaurko Diario de Navarra azalari begira, batetik Mapsak planta berria atzeratu du eta 45 milioi inbertituko ditu Orkoiengo lantegian eta bukatzeko 9.000 agure bakarrik bizi dira Iruñan. Eta Diario Noticias egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian hauxe dugu, Nafarroak 12 milioiko inbertsioa egiten du gizarte enpleguan. Desgaitasuna duten 1.700 pertsonarengana iristen da laguntza hau eta baita bazterketa egoeran dauden pertsonengana. Gobernuak 2014tik eskaintzen ez ziren zerbitzuak berreskuratu ditu. Bestalde lerroburu txikiago batean, sindikatuen gehiengoak polizien legea negoziatuko du eta gaurko argazkiko protagonistak negozio on bat inbertitzeko, hortxe ditugu eskailera batzuetan kokatuta hainbat ekintzaile, inbertsio funtsaren 3. jardunaldia ospatu dira eta bertan parte hartu duten ekintzaileak ikusi ditzakegu argazki nagusian. Eta bukatzeko, kiroletako albiste bat nabarmenduko dugu izan ere Jornetek 26 ordutan igo du
Everest. Eta Gara egunkariarekin aurrera eginen dugu. Lerroburu nagusian hauxe, azkeneko eskaintza kataluniarra Madrili erreferendum bat adosteko. Puigdemont Espainiar hiriburuan egon zen eta gonbidapen ofiziala egin zion Rajoyri hitz egiteko. Bestela herritarren erabakiaren emaitza onartu beharko du. Argazkian Manuela Carmena Madrileko alkatea eta Kataluniako presidentea ikusi ditzakegu. Kontu gehiago Gara egunkariari dagokionez, batetik euskal gazteak 30 urte arte ez dira etxetik joaten, kirol kontuetan oinatzuen goitxeari elkarrizketa egiten diote gaurkoan, izan ere hemendik gutxira eskuz banakako finalaren protagonista izanen da bera, eta bukatzeko presoak EAJari Urkulluri zein Barkosi idatzi diete urruntzea amai dadin. Eta Berria egunkarian Katalunia protagonista nagusi baita ere. Gaurko argazkiko protagonista Kataluniako presidentea dugu. Puigdemontek galdeketa hitzartzeko azkeneko aukera eskaini dio Rajoyri Madrilen. Kataluniako presidenteak Madrilen eginiko hitzaldian adierazi du prest dagoela luzapeneko azken minutura arte itxaroteko Espainiako gobernuari erreferenduma adostuta egitekotan, baina segidan erantsi du ez duela ez eskubiderik ez legitimitaterik galdeketa ez egiteko. Eta beko protagonista gaurkoan Zegama Izkorriren urratzaileak ditugu. Juan Martín Tolosa eta Rosa Lasagabaster izan ziren Zegama Izkorriko lehen irabazleak 2002an, Alberto Ayerbe lasterketaren antolatzailearekin gogoratu dituzte hasierako urteak. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, lehenengoa Eduardo Santos, Alduguko presidente berriari elkarrizketa egiten diote, bideo eta guzti, eta hauxe diote bere adierazpenek, aldugun lan egiten dugun guztiok, argi dugu batasuna behar dugula. Bestalde Txekounari babesa azaldu dio Iruñak eta hortxe ditugu hainbat argazki, eta bukatzeko hezkuntza kontuak, NUPEk 22 titulo bereki eskainiko ditu 2017-18 ikasturtean. Maiatzak 23 dugu gaurkan asteartea, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko euskarazko haur programazio Ziudadelara leku aldatuko da asteazkenean, Patata Tropikala konpainiaren kondaira baten truke antzeslanarekin. Hitzordu gehiago egonen dira ekainaren 7 eta 21 jolasekin eta txikiendako paiazoekin. Bestelako kontuekin aurrera eginez, hegoaldeko parkearen inguruan egiten ari diren prozesu parte hartzaileak 778 proposamen berri jaso ditu. Bigarren fasean bildu dira hauek guztiak. Eta Iruñeko udalak adierazpen bat argitaratu du Txantreako Txeikouna Nadie bizilaguna aske eta lasaitasunez Iruñean bizi dadin. Udalak babesa eskaini nahi izan dio deklarazio honen bidez. Eta bestalde gaurko hitzordu batekin aurrera eginen dugu, Etxabakoitzen auzoko foroa ospatu eginen da gaur, Nikasiolanda ikastetxe publikoan eginen dute bilera arratsaldeko 6:30 Iñaki Cabasés zinegotziarekin. Eta auzoetako kontuekin aurrera eginez, Lezkairu erdiguneko plazaren obrak berriz ere hasiko dituzte, osotara 769.171 euro banatuko dituzte lanak amaitzeko. Eta Iruñeko udalgo orrialdeak alkatearen inguruko informazioa zabaldu eginen du, Joseba Asironen ekitaldi publikoetako agenda argitaratuko dute, bidaietako gastuak eta argazki batzuk ere jarriko dituzte. Eta Zitadela kuda honetan 2 eremu eta topaketa lekua izanen du, DKV bilduma eta Iruñeko udaleko arte garaikide bilduma ikusi ahalko dira bertan. Eta asteartero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Berrebeitia aldera. Maiatzaren 28tik ekainaren 3 bitartean Berrebeitiko Zendeako Euskararen 9. jaia ospatuko da,
Euskaraz bizi martxan Nafarroako kantu zaharren inguruko hitzaldia eta astonauta ikuskizuna izanen dira besteak beste 9. Euskararen aste honetan. Eta Orriaga Musika Eskolari dagokionez, ikasle berrientzako izen emate epea maiatzaren 29-tik ekainaren 2 izanen da. Eta Berriobeite alde batera utzita joan gaitezen Berriozar aldera, irudi bat bullyingaren kontra argazki lehiaketaren epaimahaiak erabaki du Laura Ugalde, argazkilariaren Etorri nirekin ben konmigo argazkiari lehen saria ematea. Kontu gehiago Berriozarren, izan ere heldu den larun batean maiatzaren 27an aurtengo Berriozarren eguna ospatuko da, antolaketaren helburua da herriko erakundeek landutako kirol kultur eta jai giroko jardueren inguruan auzokideak karrikan elkartzea. Eta bestalde Berriozarko udala saritu duten Nafarroako 11. 5. sari solidarioen harira, epaimahaiak nabarmendu du bazterkeria arriskua duten giza taldeen alde udalak bideratutako lana. Sariak maiatzaren 31an banatuko dira arratsaldeko 7etan Iturramako Zibiboxean. Eta joan gaitezen oraingoan Burlata aldera, udaleko osoko bilkurak bilera eginen du pleno aretoan hurrengo ostegunean maiatzaren 25ean arratsaldeko 6:30. Eta bestalde festetako kartel eta argazki lehiaketaren aurkezpena epea ekainaren 16 arte izanen da kulturetxeko bulegoetan. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizurreko zendea aldera, bi kontutxo Zizurreko zendeari dagokionez, batetik igerilekuetako denboraldia ekainaren 10ean hasiko da, eta bestalde udako kanpaldietan parte hartzeko izen ematea gaur bukatuko da. Eta gaurkoan Frida elkarteko kide bat izanen dugu elkarrizketako protagonista, Maider Agirre etorriko zaigu gaurkoan, fibromialgia gaixotasunaren inguruan hitz egitera, Frida elkarteko presidente ordea da bera, eta xehetasun guztiak emanen dizkigu berehalaxe. Bukatzeko zaratak tartean gaurkoan, Gaztediaren etxera joanen gara kimikarin programa ikusteko.